Asteko zuritu patata eta irabiatu arrautzak. Gero, olioa bota zartaginean. Ondoren, frikitu patatak. Geroago, elkartu arrautzak eta patatak. Amaitzeko, egin dana zartaginean. Asteko, ura berotu. Gero, pasta plakak sartu uran. Ondoren, egin haragia tomatearekin. Geroago, errezipiente batean soia iruka haragia eta pasta ipini. Amaitzeko, bota betzamela gainetik. Asteko, ogia bitan moztu eta saltsak ipini. Gero, tomate eta letxuga moztu eta ogian jarri. Ondoren, frikitu haragia. Amaitzeko, ipini haragia ogian eta itxi bokata. Asteko, ura berotu. Gero, pasta urara bota. Ondoren, haragia tomatearekin eta barazkiekin egin. Geroago, pasta eta haragia elkartu plater batean. Amaitzeko, gaztagoitik bota. Goizeko 7:00 altxatu egin naiz. Hasieran eguzkia zegoen, baina 20 minutu pasata euria hasi da. Ni amonaren etxera joan behar izan naiz. Beraz, 2 botak hartu eta Bilboko kale bateko 35 zenbakira joan behar izan dut. 5. pisura deitu eta 152 eskaloi igo ondoren, amamaren etxera ailegatu naiz. Ze sorte izan dudan, justu ailegatu eta kaskabarra itzela hasi da. 2020ko uztailaren 2an nire urtebetetzea izan da. Eta gaur, nire urtebetetzetik 40 egun pasa egin dira. Eta 10 egun falta dira nire nebaren urtebetetzea izateko. Beraz, amak gauza asko erosi ditu gure etxeko egongelan festa prestatzeko. Lehen lainotxu 2, eguzkitzu 3, oskarbi 4, ekaitza 5, gaua 6, laino 7, ostarte 8, txingorra 9, euria 10, euritzu 11, 12 haizea 13, egun ona 14, elurra 15 beroa 16, hotza 17, eguzkia 18, egun senti 19, ilargia 20, odeiak 21, tximista 22 elurra 23, ilundu 24, ostadarra. 175, 170, 42, 284, 286, 426, 110, 1berrogeita 429, 226, 215, 976. Asteko ama ganbarara joan da. Gero, komunera. Horren ostean egongelara igo da. Ostean umeen jolastokira. Minutu batzuk pasata sukaldera etaz. Eta segituan etxeko ailera joan da eskailerak igotzeko eta logelara joateko. Geroago sotanora eta azkenik garajera. Gozaltzeko, kafesne bero bat hartu egin dut. Gerozago, bazkarian, oiazkoa entsaladarekin. Azkenik, afarian, sopa gozo bat. Hamaiketakoan, zagar fresko bat hartu dut. Eguerdian, txerriko gixatu goxoa jan dut. Eta biharko, azalorea prestatzen ari naiz. Gaur, lehengusina etxera datorrenez, lekarekin, azanarioarekin, baratzuriarekin eta ondoekin izugarrizko serra labean prestatuko dut. Bostak eta 10, 12, 5 gutxi, bostak, 5 gutxi, 3, 5 gutxi, 12 eta 25, 2, 10 gutxi, 10,
bost gutxi. 6ak eta erdi. 12ak eta 10. 2ak 25 gutxi. 7ak eta 10. 4ak 25 gutxi. Sarrera, izpilua, egongela, edalontzi, komuna, bainuontzi, sukaldea, zartagin, logela, telebista, bulegoa, landarea, jangela, lorea, sarrera, aulkia, komuna, garbigailu, jangela, labana, egongela, zehazka, sarrera, leioa, sukaldea, iturria, logela, oea, bulegoa, idazmaia, sukaldea, labea, egongela, sofa, sukaldea, iratzargarri, logela, lehorgailu, bulegoa, mugikorra, jangela, sardezka, egongela, arkatza, sarrera, argazki, sukaldea, oskailu, komuna, irrati, jangela, mahai, logela, margolana.